amaika borroka aukera daude topatzeko momentu honetan edo zein tokian. Herri desberdinak, errealitate desberdinak, baino beti esperientziak oso politak eta aukerak elkartzukatzeko informazioa eta baita ere errealitateak, ez? Euskal Herriak, ba ez zin duela ere, ba aski izatea, ba bera bakarrik, ez? Eta ezin bestekoa dela, ba beste herrien, laguntza beste herrien elkartasuna, ez? Gu gure motxilan eramaten ditugun ba hemengo esperientziak, hemengo realitateak elkar trukatzeko eta hobeto ezagutzeko haiek ere, ba hemen Euskal Herrian daramagu borroka eta daramagun ere proiektu aldatzaile honetaz, ez? Orduan, ba internazionalismoan ikuste dut ulertu behar dela jarrera bat bezala, ez? Jarrera militante bat bezala, ba egunerokoan ba praktikatzen dena, ez? Eta beste ildo bat edo beste ardatz bat, beste ardatz transversal bat izan behar dela, ba beste batzu bezala. Hori era pertsonalean. Moztu. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.